Creemos que tenemos que dar un cambio profundo a lo que es el sistema de movilidad de nuestra ciudad y hay varios proyectos que efectivamente vienen encaminados a lograr ese objetivo. Horietako bat eta seguru aski ezagunena izan daitekeena 28. linea horren inguruan egin nahi dugun eraldaketa sakon hori, ez? Va a ser una línea novedosa, una línea donde vamos a tener muchas experiencias concretas y nos va a permitir mejorar otro tipo de actuaciones que vayamos a implementar. Azken finean hori da gure helburua, gure herriak erabiltzea, proiektu berritzaileak martxan jartzea eta ekonomia sustatzea. Este protocolo significa un hito de cooperación de esa estrategia con el resto de instituciones. Eta guztien artean daukagu aukera Gipuzkoa bihurtzeko eta Euskal Herria bihurtzeko baita ere erreferentzi bat elektromugikortasun eta energia bilketaren inguruan.